Niko en chorrada bat esan behar dut, baina hoy tokatzen da, eta esan inbearkoet, eh? Bueno, esta chorrada. Ya, baina hain profundo gaude. Vale, bingen esango izut, vale. Sí, gaurko gure kaxa ez dugu, hemen negar malkotan egingo. Ez, baina inkitu nahi. Bai. Bueno, hori polita, hori sanoa. Bai. Hori ona. Ez que bingen, nik daukat musika talde bat. Izena du el hamsterren koma, hau da kamiseta. Horrein dik ere ez tapiztu gure hamster nahi badikatu. Nahi bai zuen karrako izut, kamiseta bat zuretzako. Da, zaitz. Black metal da. Bai. Eta ja, hain nahi ziten jira txiki bat, baina herri askotatik ez daitu zen nahi. Ja, behira, hain daukat posterra. Bai, Pantxoa karrera hundi garekin. Hau Pantxoa kin inbardeten jira. Erakutsi, erakutsi ondo. Hortxe. Inbardeu, hamster eta urtsintxa enkoma, bira, Pantxoarekin. Eta azte buru enten egon gogea lekuinen eta zaldibin. Baina ez dauzkagu, ja, fetxa asko. Zuk kultur zailuru bezala, ze gomendio emango zeniak, que igual entxufe pixka sartu ikizu esateko, buah, hau, tipa hola hostia da. Telebista merezte esan, ba. Ah, ez, baina, ba, ordu noain gomendioa esan. Hori da. Tipa hola hostia da, baina niri metala ez zaitazko gustatzen. Ez zaizu gustatzen? Ez da zure estiloa. Zer musika entzuten dezu? Bueno, musika lasaiago entzuten dut. Bai, metala kosta egite zait. Metal lasai kantatzen bai. Baladak eta horrela. Ez baina, zuek horrelakorik lasaiik ere ez duzu egiten, zurinen. Una dena oso black. Eperra, baditzu. Ez hori interesatzen zait, zuri zen musika estilo euskalduna izan edo kanpokoa izan gustatzen zaitu horrela entzuteko bingen. Ba, musikarik egina gustatzen zait. Danetatik entzuten dut. Baina, ez dakit, metaletik aurrerako hauek zailagoak egiten zaizkit. Entzuteko eta jotzeko bingen? Bueno, jotzeko oso tradizionala naiz. Nire azken kantaria seguruna Ruper Ordorika izango. Abai, ohoze ona, eh? Dai. Ala ere, badauzkagu zure argazki batzuk bingen eta hemen zurekin batera ikusi eta komentatu nahiko genituzke. A ber. Ze entzun bakarrik ez, zupiriak instrumentuak eta ere astindu izan ditu. Kau, esan beharko diguzu zu, hoietako nortza bingen. Betaurreko duna. Antiajo duna zara zu? Beti antiajo duna. Hor ari zara dultzaina jotzen. Hor dultzaina jotzen. Dultzaineroa bazara beraz. Dai. Hor, pandero jolea? Bai. Pamero ere, bai. Mirenekin, bai. Mirenekin batera. Bai. Baina noizko argazkiak dira horiek. Hori zuzara bingen? Bai, ni naiz. Neu. Bingen! Eta eraskoa, eh? Normalean esaten dugu, jo, ez zara batera aldatu, baina zu aldatu zara. Txistu ere, bai? Bai, txistu ere, bai. Hernaniko txistulari bandako kidean itzan. Eta orain, Bilbon salbatzaile dantzataldeko txistulari taldekoa naiz. Baita ere? Bai. Dultzaina, txistua, panderoa. Nola ikasi dituzu, non edo zergatik edo? Bueno, joera ukidet. Instrumentoren bate eskutara iristen zitzaidanean, alegintzen itzan soinu bateratzen da. Bueno, hola. Baina, autodidakta izan zara? Ez, nire lehenengo instrumentua txistua izan zan derdanen, da hortik aurrera, bueno, beste gauzak, kasi egin ditut. Nik enun imaginatzen zu panderoa joko zenunik. Nola, kontatu zerbait panderoka, eta aire-aire eta hola esaten zenun? Ba, ia lau urtez, Miren Etxaniz eta biok, ibile ginen, gure izen artistikoa zen, Miren eta Bingen. Miren eta Bingen. Izen artistikoa. Ibile ginen, trikit, bai, izen artistikoa. Hamsterren koma hobea da izen artistikoa. Balaitz eta Maider, bera, orduan. Miren eta Bingen. Orduan, klaro, balaitz eta Maider, maiz eta Ixiar, eta buen bezala. Ibiltze ginen, herri-zerri eta plazarik plaza, erromeriatan, trikitriza txapelketetan. Nik uste dut oso ondo bazagen dut. Nik oso hori izaten politak dut. Eta orain nik ere jarraitzen duzu elkarrekin jotzen? Ez, ez dugu elkarrik usten, Miren kanpoan bizi da. Zorretan gaude elkarrekin, kafe bat hartzeko, iago da honetan hartzen dugun. Zuk orain zor txiki bat gehiago daukazu, Mirenekin. Ze bera gaur zurekin gogoratu da, bingen ikusi. Kaixo bingen, zer moduz espaldiko. Ondo segi. Besarkada handi bat. Arixen bizira, horren? Miren da, gure herri honek, bueno, musikaren munduari eman dion persona bikain horietako bat. Mikenek, Mirenek goimailako ikasketak ditu musikan. Soinu txikia jotzen hasi zenean, soinu handiare jotzezun. Bai. Piano ere bai, musika ikasketak bukatu zitun. Parisen bizi da musikaren munduan. Eta Italiako antzerki bateko, antzoki bateko zuzendari artistikoa da. Wow! Asko kestak igun arren, baina hori Miren Etxaniz trekitelaria da. Edo Miren eta Bingeneko Miren.
Bueno, bai, Miren Etxanizek berak ditu meritua horregoteko. Nik kasualidadez, gaur hemen daukat, bai, Bingenen beraren panderoa. Bingen zuetar asko harrituko, zezuk zer horrek ekarri duzu panderoa. Baina kontua da gaur gure kaxan Bingen zupiria bakarrik ez. Korrontzi taldeare izango dugula zuzenean, eta korrontziko trikitilariak Agusek trikitisa oso ondo jotzen du. Eta eskatu diogu ea animatuko hotelitzateken zurekin batera abestitxo bat edo jotzera. Berak dio baietz. Ez vale. Dakit zuk arazorik edo izango zenuken? Zokat arazorik, alderantziz. Oso pozik egin. Perfecto, gure dator orduan Agus Barandiaran! Bingen, zato zuen, eh? Hori da. Kaixo, somo! Kaixo! Kaixo, Agus! Opa, Gaur eta ongi etorri, gizona. Agus, ondo. Trikiti xarduta da betiko biruan. Guri ere guzen zaigu, eh? Ez pentsa. Trikiti eta pandero inguruan aritza, baina bai, problema da gure arazo da guk ez ditugula instrumentu da. Orain nik ere manejatzen. Bingenek bai. Vale. Bingenek osatu jotzen du panderoa. Ni bere disko badaukat, eh? Oi? Bai, oin dala gota morteko. Miren eta Bingen, bai, badaukat. Miren eta Bingen. Biniloan dagoa. Osake, diskoak ere grabatu zen dituzen orduan. Ia, berrogei urte izango dira. Bueno, eta nik Agus ez nuen ezagutzen, gaur ezagutu dut. Eta baina ikusita daukat Bilboko Plaza Berrian, Bilboko Orkestra Sinfonikoarekin, kontzertu batean, eta Bilboko jaietan ere bai beste espektakulo batekin da. Oso gustokoa dut. Nola baitere deno daukegu elkarren berri, ez da? Bai, bai, deno zautzea. Agusek egitisa, Bingenek panderoa. Nik aurkeztu ditzaket. Eta zuk egin goituzu aurkezle lanak? Bai. Perfecto. Vale, nik aurkeztu eta errintzia betako ez, eta gero dira zuen. Bai, bai. Venga, txalo bero bat, Zurine, Bingen eta Agus! Aurkeztu inertet, eh? Agus berotzen aizan, bale. Eman. Jaun Andreok, zuekin Munkiako trikitilaria eta Hernaniko pandero jolea! Zuekin Zupita Bara! Zinake arbolai, ibanitzak etxorila, arbol maitagarri jortan, egingo nuke kabila, egingo nuke kabila, zuba zinake arbola. Ez egin gorik azuan, otxuak eraman gozaitu, bildotxa zera lakuan, bildotxa zera lakuan, ai, ez egin lorik batzuan. Zatoz ediok, Agus eta Bingen orain elkarren aldamenean jarri behar zaitu zegu eta... eta ez dakit fijatu zareten, baina Zurinaren aurkezpena ere zuen kantua bezala oso nahi zan da. Nola zen? Zupi eta baran! Zupi eta baran. Bai. Izan zaitezkete emetik horrela. Bale. Zer moduz ikusi duzu Bingen zure burua, ondo? Bueno, motel xamar. Entrenamendu pixka bat. Motel eskolea entrenatzen ez nizu. Bueno, Agus Barandiaran, ongi etorri zuri ere gure kaxara.